eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Melillako esia gurutzatzen saiatu ziren 37 migratzaileen heriotsak salatzeko elkarretaratzeak izan dira Donostian eta Bilbon. Ostiral honetan hil ziren Marokoko eta Melilla Espainiar hiriko esia gurutzatzen saiatu zirenean Sahara hegoaldeko ehunka biztanleekin batera. Hildako ez gain beste dozenaka pertsona zauritu ziren. Migratzaileekin eta giza eskubideen alde lanean diharduten hainbat elkartek heriotsak argitzeko eskatu dute. Espainiako gobernuak mafiak seinalatu ditu Melillako esiko eraso bortitzaren erantzule bakar gisa eta horren kontra egiteko marokoar agenteen lankidetza gora aipatu du berriro ere. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdia bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 27 ditu gaur, astelena da, eta ostiralean Melillan gertatutakoen ondotik hasi dira dagoeneko hobiak prestatzen Marokon nadorreko hilerri batean. Gobernuz kanpoko erakundeek salatzen dutenez, identifikatu gabe eta autopsiarik egin gabe ari dira gorputzak ehortzen. Bada Madrilera joango gara zuzenean, bertan baitago Inigo Aduriz, eldiario.esteko kazetaria, eta berarekin aztertuko dugu gertatutakoa. Eguerdion, Inigo. Kaixo, eguerdion. Aipatu dugu, Melillako heriotzaren aurrean esantzezek mafiengan utzi duela erantzukizun osoa eta Marokoko poliziaren jokabidea goratu duela berriro ere, baina zein irakurketa egiten duzuzuk, zein izango litzateke Espainiar estatuaren erantzukizuna? Hemen ikusten ari garena da Espainiak Marokorekin lortu zuen akordio berri hori, azken finean izan dela Marokok ikusi dugun jarrera hau izatea etorkinen inguruan, ez? Hain zuzen ere indarkeria erabiltzea, baita ere erailketak eragitea, ze gobernuz kanpoko erakundek esaten duten bezala 37 hildako daude dagoeneko, ostiralean gertatu zenarengatik, eta badirudi hori da estatuak ordaindu behar duen prezio hori, ez? Marokorekin lortutako akordioarengatik. Badirudi Marokorekin lortutako akordio horrek eragingo duela etorkin gutxiago etortzea, baina saiatzen direnek arrisku askoz gehiago izatea, ez? Orduan, segurazki helburu hori pertsona gutxiago iristearena lortuko da, baina behintzat estatuaren irudiarentzako eta estatuaren moraltasunerako eta giza eskubideen errespetuarentzako nik uste oso berri latza dela azken egunetan ikusitakoa, ez. Hain zuzen ere, migrazio politiken inguruan arituko dira aste honetan bertan, Madrilen ospatuko den NATOren goi bilera horretan, eta aurrikuspenen arabera badirudi bide sekuritario horiek berriro ere eta askoz ere gehiago indartuko direla hemendik aurrera. Bai, NATOren bilera honek erakusten digu, alde batetik agian Pedro Sánchezek Marokorekin lortutako akordio hori oso lotuta egongo litzatekeela NATOren bilera honekin, eta agian estatu batuek eta eskatutako joera aldaketa bat izan zela, eta bestalde, batzar honek mahai gainean duen gai nagusietako bat da militarizazioa, ez? Eta militarizazioan aurrera pausoak ematea, ez? Eta pauso horietako bat izango da, frontera horietan edo borde horietan eta muga horietan, geroz eta militar gehiago izatea eta, armez betetzea, ez? Eta bestalde,
gastu militarraren igoera hori, ez? Eta hori, bi gauza horiek egongo dira mahai gainean, ez? Hori, armen erosketa berriak, militarizazioa, eta bar. Bestalde, beste gai bati helduta, gaur Madrilen, ministroen kontseiluan onartzekoa da translege proiektua, eta zer esan handia ematen du, izan ere datorren kontestuari lotuta, ez da LGTBI arratasunaren egunaren atarian, eta baita ere mundu mailan atzerakada bat gertatzen ari denean eskubidei lotuta. Eta ultraeskuinaren gorakadaren testu inguruan, noski. Bai, horregatik horrelako legeak geroz eta beharrezkoagoak dira, ez? LGTBI kolektibo hori edo kolektibo horrek izugarri jasaten ditu eskuin muturraren diskurtsoaren gorakadak eragiten dituen eraginak, ez? Indarkeria eta agresioak eta jipoiak geroz eta gehiago gertatzen dira gure kaleetan, eta horren aurrean, administrazioek egin behar dutena da legeak onartu eta LGTBI kolektibo hori abestu, ez? Egia da, translegea ateratzeko ikamika nahiko sakona egon dela koalizio gobernuaren barruan, zeren PSOEren alde hori etzegoen guztiz ados genero autodeterminazioaren inguruan, badirudi azkenean guda hori Unidas Podemosek irabazi duela eta genero autodeterminazioa lege horretan joango da, baina baita ere gogoratu beharra dago lege horretan ere sartzen dela debekatuak egongo direla homosexualitatea eta sendatzeko terapia guzti horiek debekatuak izango direla, eta, diskriminazioaren aurrean ere aurrera pausoak emango direla, ez? Egia da, lege hau aterako dela, arrotasunaren egunaren justo bezpera horretan, eta, agian horrek, ez dakit, agian hori ez da aproposena, ez, dirudi propaganda zantzu bat daukala, ez, gaur onartzeak, baina, nik uste beharrezkoa den lege bat dela, eta aurrera pauso bat izango dela. Horrekin gerrituko gara, Inigo Aduriz, eskerrik asko beste hemen gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Aurrera pausoak alde batzuetatik ematen ari diren bitartean, eskubideen atzerakada nabarmena Ameriketako estatu batuetan auzitegi gorenak bertan bera utzi ondoren abortu eskubide konstituzionala. Herrialdeko estatuen erdietan baino gehiagotan abortua debekatuko da hemendik aurrera. Horietako batzuetan berehalakoa izan da debeku hori, eta hemendik aurrera dozenaka milioi emakumek euren gorputzari buruz erabakitzeko eskubidea galduko dute. Eta duela menderdiko egoerara itzuli beharko dira. Nazioartearekin jarraituta, G7ko herrialdeek Errusiaren aurkako zigor berriak iragarri dituzte Ukrainaren inbazioagatik. Funtsean, arma industriari eta hornidura kateei eragingo diete. Joe Biden, Ameriketako estatu batuetako presidenteak eta Olaf Scholz, Alemaniako kantzierrak, G7aren goibilerako bilera sortari hasiera eman diote Alemanian bertan. G7aren agendan Errusiari beste zigor bat ezartzea badago. Urreari dagokiona hain zuzen, baina erabaki horren ondorioak minimizatzen saiatuko direla baieztatu dute. Txinaren nagusitasunarekin amaitzea da G7ak Alemanian fikatu duen beste helburu berri bat. Eta garapen bidean dauden herrialdeetarako azpiegituretan inbertitzeko asmoz handiko plan baten bidez egingo du hori. 600.000 milioi dolar bideratuko dituzte horretarako.
Eta gurera itzulita, igande honetan Osakidetzaren alde eta Gotzone Zagardui osasun sailburuaren dimisioa eskatzen zuten oihuak ozen entzun dira Bilbon. Zirimiriak lagundu ez duen arren, milaka lagun bildu dira igande honetan Bilboko erdigunea zeharkatu duen manifestazioan. Osasun publikoaren alde inbertsio handiagoak egiteko eskatu diote igandean, beste behin Eusko Jaurlaritzari. ZHL Lab, Comisiones Obreras UGT eta SK sindikatuek Osakidetza desegitearen aurkako ahots bakarra altxatu dute. Eta Nafarroako torturatuen sareak deituta manifestazioa egin dute larunbatean Iruñean. Torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunaren bezpera baliatuta, lurraldeko tortura kasuen gaineko ikerketetan urrats gehiago egin daitezela eskatu dute milaka lagunek. Orain dela urte batzuk elkarteen aldarrikapen nagusi ikerketa izan zen. Gaur egun erran dezakegu ikerketa martxan dela. Hortaz aparte esan oinarri nagusia eta ezinbestekoa dela ikerketa hurrengo aldarrikapenekin aurre egin ahal izateko. Aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea ezinbestekoa diela, badakigu ibilbide luzea izanen dela, baina ziur gaude ere lortuko dugula. Eta Nafarroako suteak jada kontrolpean direla, balorazioa egiteko ordua iritsi da. Eta horren harira, LAB sindikatuak Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du, azken urteotako gabeziak salatuta. Horrez gain, barne zuzendariaren dimisioa eskatu eta baso suteetarako aurreikuspen, alerta gaitasun eta prebentzio neurri faltagatik. Eskuinetik ere iritsi zaizkio kritikak Nafarroako gobernuari. UPN-ko presidenteak Javier Remirez presidentearen dimisioa eskatu du. Nafarroan ia 15.000 hektareak kiskali ziren iragan astean suteengatik. Foru erkidegoko suhiltzaileak lan handia izan zuten aurretik. Are lan handiagoa esaterako ekainaren 14an Leire mendilerroan sutea piztu zenean. Zangozako parkean 3 suhiltzaile baino ez baitzeuden laneko txandan. Halaxe adierazi du LAB sindikatuak hori baitzen ezarritako gutxienekoa eta praktikan egunerokoan gehienekoa dena. Orain dela 20 urteko plantilla bera mantentzen dela gaineratu dute, gutxienez 3 suhiltzaile parke bakoitzeko eta hori zalantzari gabe ez dela nahikoa egun dituzte zerbitzu guzti erantzuteko. LABek Nafarroako suhiltzaileetan duen sail sindikalak urteak daramatzo zerbitzuaren gabezia salatzen, eta egun hauetan bizi izan den egoeraren ondoren inoiz baino nabarmenago gelditu dira gabezia horiek sindikatuaren arabera. Hori hala Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du. Nabarmendu du Nafarroako suhiltzaileetan egitura langileak eta oihanetako suteen berariazko talde bat falta direla. Bestalde Amparo López barne zuzendariaren dimisioa eskatu du sindikatuak Nafarroako gobernuak baso sutekin izandako aurreikuspen, alerta gaitasun eta prebentzio neurri faltagatik. Era berean UPN alderdia kritiko agertu da Foru Erkidegoko gobernuarekin eta Javier Esparza UPN-eko presidenteak Javier Remirez presidenteordearen dimisioa eskatu du. Remirezek berak tragediaren erabilera alderdikoia egitea egotzi zion Navarra Sumako bozeramaileari eta salatu zuen haren kritikak zalantzan jarri dituela babes zibilan aritutako talde osoaren gaitasuna eta kudeaketa. Testuinguru honetan Maria Txibite Nafarroako presidenteak adierazi du iragan asteko suteak itzaltzen jardun zuen taldeak erantzukizunez jokatu zuela. Datozen egunetan emango ditu gobernuak azalpen gehiago parlamentuan.
5 urte bete dira, Nafar Erresumaren defentsan Amaiurko gazteluan 200 gudari gaztelaren aurka borrokatu zirela. Testuinguru honetan argitaratu berri dute Amaiur, herriaren gaztelua liburua. Enrike Lekuona eginiko akuarelak oinarri hartuta duela 5 urte, istripu baten ondorio zenduzen Lekuonaren marrazkiak bildu ditu bere familiak. Miren Legorburu da Lekuonaren alarguna eta berarekin bat egingo dugu zuzenean. Eguerdion, Miren. Eguerdion zure. Bueno, hortze ikusten dugu liburua, urte luzeetan, Amaiurko gazteluko induzketetan aritua izan zen Lekuona, margolan guzti horiek bildu dituzue, eskutartean duzuen liburu horretan, zein izan da horretarako xedea? Ia, zuko ondi esan duzu bezala, aurten da 5. mendeurrena, Amaiurko gudaren mendeurrena, eta ekitaldi eta ekintza asko antolatu dira Amaiurren, eta Amaiurko herriak tartean argitaratu nahi izan du argazkiekin egindako liburu hau, Amaiur hobeto ezagutzeko liburu hau. Izaten deten bezala, 5. mendeurrenaren ekitaldien barruan da. Izan ere, aipatu behar dugu, ez da, baita ere, Amaiurko gazteluarekin lotura handia zuela Lekuonak, horregatik bilduma hori ere, ez, zer zen Amaiur berarentzat? Bueno, Enrike abertzalea zen, euskaltzalea zen, kostaldeko Nafarra, baina gainera arkeologia zalea. Enrike Arantzadi zientza elkarteekin kolaboratzen zuen, eta Amaiurren hasi zenean Arantzadi induzketa egiten, monolitoaren inguruan ea gazteluaren aztarnari gelditzen zen induzketa egiten, Enrike talde horretako voluntarioetako bat izan zen. Urteetan, abuzturo egiten den induzketan parte hartzen zuen eta dokumentatu egin zuen. Enrike itsas ingenieria zen eta arkeologia zuen, baina gainera bere pasioetako bat marraztea zen, akuarela marraztea zen, eta bere denbora librean zuen induzketan agertutako guztia eta gainera Amaiur herria bera, Amaiurreko etxe guztiak marraztu zituen, jasota gelditzeko Amaiurren izaera, Amaiurrek daukan berezko nortasuna hori bere kuadern biltzen saiatu zen, eta Amaiurreko herriak orain irekia daukan museotxo horrek nahi izan du Amaiur ezagutzera joaten diren guztiak, hau eskura edukidez, baliagarri izango zaielako, ulertzeko Amaiurren ikusten ari diren hori zer den, eta behin gaztelura igotzen direnean, ikuste dituzten aztarna horiek kokatu ahal izan dezaten bere garaian, nola egin zen, ze erabilera zituzten hor ikusten dian arresi zatiak, eta horrela ezagutzeko gia bat. Amaiurrera joan edozeini lagungarri egingo zaiona. Beraz, Amaiur ezagutzeko ere aukera paregabea, hortxe irudietan ikusten ditugun irudi horiekin, Lekuonak egindako marrazki horiekin, akuarelaz egindako marrazki horiekin, izan ere Amaiur ere simboloa bada, baina kultur ondare beratza ere badu, Lekuonak berak ondo ezagutu zuen bezala. Miren Legorburu, ezkerrik asko, aurkezpen txiki hau egiteagatik, eta horixe, Amaiur herriaren gaztelua liburua, akuarelekin egindako, Enrike Lekuonaren akuarelekin egindako bilduma. Ezkerrik asko, Miren. Ezkerrik asko, bakarrik gogoratu, aurten Amaiur urte oso berezia dela, 5. mendeurrena dela, eta uda honetan ekitaldi pila bat daudela, gudaren urteurrenean bertan, uztailaren 12an, abuztuak 6an Jon Maiak egindako ikuskizun bat egongo dela, beraz, animatu zaitezte. Amaiurrek beti merezi du bisita bat, 5. mendeurrena izan da, han borrokatu zuten euskaldunaiek merezi dute euskaldunen partetik horrelako omenaldi txiki bat, eta beraz animatu nahi ditut euskaldunak aurten Amaiurrera hurbildu daitezela. Hortxe gonbitea ere gordeta. Ezkerrik asko, Miren, horrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. Eta kulturarekin jarraituta, asteburuan ospatu da Zornotzan haizetara kaleko musikaren nazioarteko lehiaketa aski ezaguna, eta esan dugu, asteburu honetan ospatu dela, Miren Arriaga udaleko kultur dinamizatzailearekin bat egingo dugu zuzenean, berak kontatuko digu zela joan den aurtengoa. Eguerdion, Miren?
Eguerdion. Miriam, barkatu, bai, eskerrik asko bai. Herria eszenatoki bihurtu da asteburuan, berriro ere, Zornotzarrek zein bisitariek nazioarteko soinuaz gozatzeko aukera izan dute, beraien udalerritik mugitu izan gabe. Pandemiaren ondotik zein izan da, aurtengo balorazioa? Balorazio oso ona, betiko lez. Aizetara lehiaketak beti izaten dugu herri zen oso ondo hartzen dugu herri honek, Amorieta Txanok eta bebai, Bizkaia osoa eta kanpotik datozena bebai. Bandak oso pozik aritu izen dire kalietan, jende asko gerturatu da eta gozatu izen du musikaz, beraz, balorazio oso ona. Eta zein izan da balorazioa musika taldeen aldetik, hau da, zenbat musika talde aurkeztu dira lehiaketara eta zenolako giroa izan da asteburuan zehar? Lehiaketara izena eman zuten 40 taldek. Hortik aukeratu genduzen 10 lehiaketara etorteko. Eta asteburuan zehar lehiatu izen dira 9 talde. Zergaitik azkenengo momentuko arazo bategaitzik, Serbiako taldeak utzi egin dozkulako. Baina 9 talde horiek eurek lehiaketan eta gero beste 4 talde gonbidatu izan ditugu bebai, programazioa osatzeko eta eskina guztietan musika euki ahal izateko. Orduen, 9 talde horiek Murtziatik, Bartzelonatik, Hego Ameriketatik, Argentina, Txile, Mexiko, Frantzitik beste talde bi, leku guztietako jente auki dugu eta eurek oso pozik ibili izen dire. Goraipatu topatu daben beste taldeengan zelako musika maila ona topatu izan daben, epaimaiak ere bardin izan deu, oso gatza izan jakiela aukeratzie, baina hori, betikoa. Saiatzen gara maila hori mantentzen eta mantenduko dugu. Etorkizunera begire bai. Nazioarteko lehiaketa, nazioarteko musika Zornotzan bertan ikusgarri eta entzungarri izan dena, eta aurten ere lehiaketa denez, sari banaketa ere izan da, talde honenaren zaria, instrumentalista honenaren zaria eta publikoaren zaria ere. Nortzuk irabazi dute aurtengoa? Publikoaren saria Kamikaze Beat Band taldeak mexikarrak irabazi zen dabe. Aurten online izena bozkaketa eta benetan oso arrakastatsua izen da, eta honek, oin ikusten ari garen Kamikaze Beat Band honek irabazi izen dabe. Gero, publikoaren saria, gero, instrumentistarik onena izen da Hip Horns Brass Collective katalanen taldeko tromboilaria, Pablo Martín. Eta gero, epaimaiak goraipatu deu hori zelako maila handia izen dan, eta oso gatz izan da bela aukeratzie bi talderen artean. Beraz, 10.000 eurotako lehengo saria, bandarik onenentzako saria, talde biri emondotzie. Banatu egin dabe exekuo sarize. Eta emondotzie La Marmaille Postfanfarre Toulouseko taldeari eta Bokale Brass Band Frantziko beste taldeari. Estu ibili da beraz lehiaketa ez da, hortxe lehiatu dira pare-parean nazioarteko talde desberdinek. Eta datorren urteari begira beraz, zein aurreikuspen, ekimenak jarraituko du? Noski baietz, 15. edizioa izen da urtengoa eta jarraituko dugu. Hori da gure asmoa behintzet, diru eta osasun eukine eurrera honegaz. Benetan oso arrakastatsua da, herrian itxaroten dauz urtero zer izango dan eta bolkatzen da herri osoa, beraz ez dago zalantzarik. Izetara Festivalaren balorazioa oso positiboa beraz, asteburukoa, Miriam Arriaga Udaleko kultura dinamizatzailea, Zornotzakoa, eskerrik asko beste bien gurean izateagatik eta datorren urtearen zain geldituko gara. Ederto, eskerrik asko zuoi, gero arte. Eta kulturarekin lotuta, Arkoiri saria jasoko du gaurkoan Rodrigo Cuevas musikari asturriarrak. LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaren bezperan zuzen. Sexuanistasuna eta genero azkea ikustarazteagatik egingo diote aitortza. Soy de Verdicio. Nací a la vera del Cabo Peñes, junto a la mar.
tocinos na mio panera, pero hay gavitos a los colgar. Despierto al riscar el alba, tiro un blinco del xergón y voy a collerles verdes pa' echar con faves y con yacón. Si una vez o dos o tres bajo a la villa al mercado, todos me miren de yao y dicen, niña, qué guapa yes. Tienes el ritmo de perdición, ritmo de perdición. Euskal Herritarrek 150 gailur baino gehiago piztuko dituzte Pirinioetako bidean larunbat honetan. Egunak falta dira erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazio horretarako eta hasieran iragarritakoak baino 40 gehiago izango dira Euskal Herritarrek argiztatutako gailurrak. Segituan itzuliko gara, hain zuzen ekimen honi buruz hitz egiteko Josu Etxabururekin, gure eskuko bozeramailearekin, elkarrizketa nagusian izango dugulako gaurkoan, ordu batetik aurrera orain arte. Eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskubiko datuta. Jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Rosa! Emaitza berdina.
eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailea, eguerdion, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko. Bueno, gure eskuk dinamika berria aurkeztu du larunbat honetarako, hain zuzen ere, Pirinioak argiztatzeko deia egin duzue, Kataluniako eragileekin batera antolatutako ekimen horretan, nola irudikatu behar dugu larunbatekoa? Beste mugarri izugarri baten moduan. Gure esku duela 9 urte jaiosan. Eta 9 urte horietan mugarri desberdinak eginez egin joan da. Eta denok daukagu buruan, seguruski bihotza ere ikutu digutelako, ezta? Zein ez da egon aurreneko gizakatean, zein ez da egon Zurriolako mosaikoan, zein ez da egon bigarren gizakatean, zein ez da egon hainbat eta hainbatetan elkartasun adierazteko katalanekin kalera atera garenean. Oraingo ere antzekoa izango da. Eta gainera denok parte hartzaile guztio gordeko ditugu hainbat eta hainbat irudi da sentimentu uztailaren 2an gertatuko danaz. Zein eratara egingo duzue gailurren argiztatze hori, zenbait gailurre igoko dira, nola irudikatu behar da, ez? Ondo dakizuen moduan, iritsi zan garai bat lantzen ari ginana, gure eskuren barruan, lerro estrategiko moduan, eta zan elkartasunetik elkarlanera jauzi egin behar gendula. Eta hau da, elkarlan hori irudikatzen duen aurreneko ekimena. Katalanekin batera, 300 gailur baino gehiago argiztatzera goaz. Urtarrilean, guk geuk adirazi genduen 110-115 bat mendi argiztatuko genituzkeela, euskaldunok eta bar, baina azkenean 154 izango dira. Eta 154 da 40 bat gehiago. Eta hortik ostera, 91 izango dira mendigorriak eta 63 izango dira berdeak. Ekimena ondo dakizuen moduan ere gauez egingo dan ekimen bada. Mendi bakoitzak izango du bere farola bat, propio honetarako ekarri duguna eta ja banatzen ari garena eta ia guztiak banatuta daudena herriz herri. Eta gero gutariko bakoitzak ere parte izango du bere argiarekin, bere frontalarekin argiztatze guztia. Pirinioak argiztatzera goaz. Esaten duzunaren arabera, ekimen ikusgarria izango dela aurreikusi daiteke. Noren atentzioa deitu nahi duzu ekimen honen bidez, zein mezu bidali nahi duzu? Printzipioz badago mezu bat barrura begirakoa, ezta? Eta da, bi herriok elkar hartuta, zarritan esaten da, gutariko bakoitza Pirinio guztiak argiztatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barrura aldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Europara begira jarriko zarete beraz, eta Europara begira ez, bertan ere, badira hainbat herrialde, erabakitzeko eskubidearen aldeko urratsak egiten ari direnak, Eskoziaren adibidea hortxe dago ez, bigarren erreferendum baten alde balanean ari direla, kasualitatea da testuinguru hau, ala nolabaiteko paralelismorik ere egin daiteke? Kasualitatea gutxi gertatzen dira. Eta egia da ostera, aipatzen duzun hori ez, Eskoziaren aurreneko erreferenduma 2014an gertatu zen. Eta gu, orduan, ari ginen mosaiko bat egiten Zurriolako hondartzan. Elkartasuna adierazten eta inbidia puntu bat egin, ez? Ikusten zer nolako bidea egiten ari ziren. Orain galdera da, Euskal Herritarrok behintzat erantzun behar duguna. Eta da, olatu aldi hori etorriko da, horren zalantzarik ez dago, eta etortzen den horretan, ea non harrapatuko gaituen, ea berriro hondartzan egongo garen, edo eta igerian harrapatuko gaituen olatu hori ere guk beste Europako hainbat herrialdeekin batera gauzatu dezagun gurean. Horixe da bizka bat, agian Eskoziak bigarren erreferendum bat lortzen baldin badu, gurera etorri eta aterako zenukeen hausnarketa hori? Nik uste gure hausnarketa izan behar dela etengabe egiten ari garen hausnarketa. Eta da burujabetzako prozesua dela. Eta prozesu horretan gure eskuk bere sorreratik izan zuen adostasunaren bidea jorratuko zuela eta horretan gabiltza. Horretan gabiltza uste dugulako iritsiko bagara amestutako eszenario horretara izango dela guztion elkarlaneri esker. Herritarrok nola ez,
baina baita ere hainbat eta hainbat eragile burujabetza eskemetan eta inguru hortan dabiltzanak, eta baita be gure ordezkari politikoen laguntzarekin, beraz, adostasunen bidea jorratu beharreko prozesua da. Horrekin lotuta aurreko astean, Eusko Legebiltzarrean bildu zineten ordezkari politiko desberdinekin, eta erabakitzeko eskubidea lege bilakatzeko udazkenean eztabaida berriro ere berrekitea galdegin zenieten. Horretarako borondatea ikusten duzu, ez zenolako erantzunak jaso dituzue momentuz? Nik uste galdera ona dala, eta gainera datozen egunetan eta gauzatuko dana. Galdera horren erantzuna beste batzuren esku dago, eta gu optimista gara. Baikorra gara, beti izan gara, jakinda, bere garaian ere sortu ginenetik, erabakitzeko eskubideaz hitz egitea, akaso etzela gehiagizko erresa, baina lortu dugu urte hauen poderioz naturaltasunez honetaz ere hitz egitea, eta orain kontua da aldarrikatzeaz bakarrik ez garela kieto geratzen. Guk erabaki nahi dugu, eta espero duguna da, alderdi politikoen, ordezkari politikoen eskutik, erantzuna baikorra izatea, eta guk egindako demandak, azken batean ezin dugu ukatu, gu ara joan garela, herritarron nahia adieraztera. Eta orain tokatzen zaiena da eurei, herritarron hitz horri erantzun egoki bat ematea. 21.000 sinadura baino gehiago eskuan, 11 gara manifestua eskuan joan zinetelako Eusko Legebiltzarrera, eskakizun horiek plazaratzera, erabakitzeko eskubidea bermatzeko tresnak arditzaten eskatzera, zenolako tresnak egon daitezke erreferendumetatik haratago? Printzipioz nik esango nuke nagusiena erreferendumak dirala. Hau da, erabakitzeko eta herritarrok hitza zuzenean eta gure iritzia emateko tresna nagusiena. Beraz, kasi gure begirada horretan jarrita dago. Jakin da, horretara iristeko ere bidea urratu beharko dela. Eta bide urratze hortan eta jorratze horretan oso begira egon beharko garela beste herri batzuk nola gauzatzen ari diren euren burujabetza prozesu horiek, guk ere eurengandik ikasi dezagun, eta bien bitartean guk geuk geurea ere elikatu eta bideratzen jarraitu dezagun. Baina ez dugu, esan nahi dut, 2019ko martxoan taularatu ginean esaten aldarrikatzetik eta jauzi bat egitera gindoaz zela eta erreferendum bidez gauzatu nahi gendula erabakitzeko eskubide hori, kasi gure hitza betetzen ari gara, hori nahi badugu egitea, ezta? Eta gainera orduan txesandakoa da, nahi genula legegintzaldia hau izatea, erabakitzeko eskubidea legeztatuko zuen legegintzaldia. Aukeratzate duzue beraz legegintzaldi hau? Legegintzaldia bukatu arte, guk baikor jarraituko dugu, eta gainera nik uste herritarrak gugandik espero duten jarrera hori dala. Eta da, eragitearena, batzu egin eta besteekin hitz egitea, adostasunak bilatzen saiatzea, eta benetan urte luzez, gehiegiz, esango nukenik, atzeratzen ari garen eztabaida bati bide ematea, zeinetan herritarrok ere parte hartze aktiboa izango dugun. Estatus berriaz ere galdetuko dizugu, izan ere batzuetan aldizka mahai gaineretzen den gai bat badera dirudi, arlo politikoan, batzuetan alderdien arteko ikamiketan gelditzen dela katramilatuta ere badirudi. Nola ikusten duzu zuek gaia? Aurrerapenik izan da? Nik esango nuke paradigma aldatu beharra dagoela. Eta zein zentzutan, orain arte ohituta gaudena da, tokatzen danean edo denpora batetik denpora batera, berriro estatus politikoaren inguruko eztabaida mahai gaineratu egiten da. Nik uste paradigma aldatu egin behar dela, eta herri eztabaida bati ekin behar zaiola. Titularretatik harago doan eztabaida bat behar du herri honek, ambizio politiko handiago bat behar du herri honek, eta benetan batzuk eta besteek aldeago zein ez aldeago edo zein ez alde dauden hoien inguruan eta guztion inguruan eztabaida hori eman egin behar da, eta titularretako paradigmak nik uste bereak eman dituela,
eta orain beste leku batera, beste jauzi bat egin behar duela herri honek eta herri honetako ordezkari politikoek. Dena den, badira alderdi politika batzuek, behin baino gehiagotan baieztatu dutenak autodeterminazio eskubidearen aurka agertuko liratekeenak eztabaida horren barnean. Zein puntutaraino baldintzatzen du honek zuen proposamenak? Ez du baldintzatzen. Ez du baldintzatzen, ze jarrera demokratiko batean onartu behar ditugu aldeko zein ez aldeko diranak. Harrigarriagoa da, ostera, momentu batean aipatzea herritarron buruan edo lehentasunetan ez omen dago, estatus politikoaren inguruko kontu hau, baina ez aitortzea ostera, behin eta berriro mairatzen diran eta plazaratzen diren hainbat argudiok ere desmobilizatu egiten dutela, esaterako ez dela tokatzen. Nolatan ez da tokatuko ba? Estatus politikoaren eztabaida hain garrantzitsua da, gure 21. mendeko etorkizuna, herri gisa, zera egingo duena, markatuko duena da. Beraz, guk espero duguna da, naturaltasunez, eztabaida hori ematea, eta batzuren eta besteen argudioak mairatzea, herritarron parte hartze hori ere hor gauzatzea, eta gero, herritarrok erabakiko dugu zein nahi dugun izatea gure estatus politiko berri hori. Eta erabaki hori, erabakitzeko eskubide hori, buru jabetzaren nahi hori edo aldarri horrek, zenolako lotura du bizigaren testuinguru sozial, politiko, ekonomikoarekin? Erabatekoa. Nik sarritan entzuten diren orain ez dela tokatzen estatus politikoaz jardutea eta bai ordea beste kontu batzu ez eta bar, nik ez dakit zer nolako gaitasuna duten batzuk alako disoziazioak egiteko. Gizarte batek behar duena da, bere ongizatea, bere etorkizun politikoa, bere izan nahi hori, bere herrigogo hori bideratzea, eta hortan datza hain zuzen dena. Beraz, bata estoa bestetik, kanpo, are gehiago. Nik esango nuke, lehen aipatu dudan ideia, mai gainean jartzea interesgarria dela, eta da, 21. mendeko Euskal Herria zer izango dan, horrelako eztabaidetatik, eztabaida sano eta naturaletatik eratorriko den Euskal Herria da. Eta gainera, zer nolako Euskal Herria nahi dugun, Europara begira baita ere. Ze Europan ere, herri gisa, ez beste norbaiten ahotik, herri gisa izan behar dugu gure lekua, gure ahotsa da gure esanahia. Eta horren ildotik berazte herri mailan nola ikusten duzu eztabaida hau? Sustatu beharrekoa, indartu beharrekoa, ezin dugu ahaztu 2 urte malapartatutik gatozela. Eta ezin dugu ahaztu 2 urte hauetan ekimen kolektiboek eta izugarri zigortuak izan dirala. Ez gurea bakarrik, bai? Eta gainera, esan beharrik ez dago Euskaldunok eta Euskal Herrian oso aktiboa garela gizarte zenbait ekimenetan, ez da? Beraz, hortik gatoz, hori ezin dugu ahaztu. Baina guri dagokigu, baina ez guri bakarrik, hain zuzen, estatus politikoaren eztabaida hori berriro mairatzea, keinuak egitea horren alde, eta gu ez gaude momentu batean bakarrik leku batera begira, kasu honetan legebiltzarrera guk eraman ditugu, milaka sinadura, eraman dugu adierazpena, Arantzazoko adierazpena, eta zai gaude, ze erantzun, baina zai egote horrek ezkaitu geratu. Guk aurrera jarraituko dugu, gizarte eragile moduan eta herri ekimen honetan, gure esku izeneko eragile lez, guzti hau aurrera eramaten. Burujabetzako prozesu honetarako herritarrak ahalduntzen. Egin ditugu hainbat eta hainbat ariketa. Herri galdeketetan begira zenbat ikasi gendun. Zer nola jokatu behar dugun. Adostasunaren bidean ere jorratu dugu. Eta bizikidetzarako ere, nik uste geure inolako arrokeririk gabe, baina horretan ere parte izan garela. Beraz, guk horretan jarraituko dugu. Pedagogia egiten, erabakitzeko eskubidearen pedagogia egiten, baina ez bakarrik aldarrikatzeko, gauzatzeko gaizeke. Beraz, zenolako indarra egin dezake herri mugimenduak instituzioen aurrean, ez? Eusko Legebiltzarraren erabakiak baldintzatzerako orduan, edota Espainiako zein Frantziako jarrerak aldatzerako orduan? Printzipioz, ni hasiko nintzateke esaten,
legebiltzarkideak ordezkari politiko izaki, herriaren esanetara dauden ordezkari politikoak dirala. Beraz, herritarrok begirada horretatik zer nolako garrantzia dugun, ezta? Gure ideiak, gure asmoak, gure aldarrikapenak euren ganatzen, eure gero izan daitezen, gure kasuan bezala, erabakitzeko eskubide nahi hori lege bihurtuko dutenak. Beraz, nik uste, datozen urteetan ere, badala beste elementu bat, denok indartu beharko duguna. Eta da, bakoitzak geuregan sinestearena. Herritarro geure buruarengan sinestearena. Baina ez norberekeritik. Eta bai komunitate izaeratik. Eta gaur arte, Euskal Herria eta Euskaldunok onaino iritsi baldin bagara, izan da komunitate zentzu hori gorde izan dugulako. Beraz, ondo dago, norbere buruari begiratzea, baina ez bakarrik. Beti begiratu behar dugu baita be, zer nolako ekarpena egin diezadoken nik neuk, hain zuzen kasu honetan, erabakitzeko eskubide hau gauzatzearen aldeko prozesu honi, ezta? Beraz, nik uste herritarrok badugula erantzunkizun bat, baita be, etorkizuneko Euskal Herriarekin. Erreferendumari buruz aritzen garela, Kataluniarrek egin zuten bat, baimenik eskatu gabe, Eskozian ere lehen ministroak duela gutxi adierazi berri du erresuma batuko baimenik izan gabe ere egiteko prest egongo liratekeela. Bide horri aukera zabalik duzue hemen, ala zein iritzi duzue horrelakoei buruz? Gure kasuan, hitz egiten ari garena da, adostutako erreferendum bat bideratzeaz. Hori da gure klabea. Eta hori da lantzen ari garena. Gure hasieratik, duela 9 urtetik, bideratzen, jorratzen, mamitzen, elikatzen, goazen bidea. Beraz, momentu honetan, gure eskuren klabea da adostutako erreferendum baten nahi hori. Hori da plazaratzen ari garena, batzuekin da besteekin, eta hori da lantzen ari garena herritarrekin ere. Atzera kontaketa hasi da, esan dugun bezala larun batean egingo duzuen ekimen horretarako, Pirinioetako bide horretarako, Pirinioak argiztatzeko egun horretarako, dena prest duzue dagoeneko? Nik esango nuke baietz, bai? Gero ze gertatzen da, beti dago zerbait, hola, solte dagoena, baina baita ere, ze abilezia eta ze jakituria dugun, baita be solte dauden kontu horiek gero lotzeko. Bai, dena dago bere lekuan, izen emateak oso ondo doaz, baina horrek ez du nahi esan, aste honetan oraindik ez dugunik beste alegin bat egin behar, izen emate hori oraindik handiagoa izan dadin. Azken batean, hasierako galderari erantzuten izun moduan, ez da? Joaten ez dana, damutuko dalako, damutuko da ez egotearekin, ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dala geratzeko. Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu ustailaren 2ko ekimena, gure esku kantolatuta, baina ez gure esku bakarrik, beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte bihotzean gordeko duzuen ekimena izango da. Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramailea, mila esker, gaurkoan ere Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzune arte berriro. Hurrengora arte. Eta tarte bat, eta jarraian itzuriko gara eguneko solasaldearekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Jon Antza. Orain arte. Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Sortu zen, proposatu ziguten egakume kantolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, zimixtoa, eta animatu ginen elkarrekin abesti batzu jotzera, eta momentu zaunka proiektua zegoen sortuta. Hasi ginen mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera, 6 hilabetetara, sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Arrotasunaren festan,
Eta hor montatu genuen zaunka proiektua horretarako. Bueno, badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta bueno, pues gara koktelera batean sartu bagina bezala, bakoitza bera marena eta bera itarena. Eta bueno, pues gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, ez. Osea, romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak pues baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, osea, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea nolabait bermatuz ez, azkenean, osea, saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, osea, estilo bat definitzen gaituena, osea, musikalki ezin dezakegu, osea, menga, pues eska egiten dugu, eska rock, eska fusionez, egiten dugu pixka denetarik, osea, pues gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, bueno, pues musikalki gauza kongi eginez, baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Osea, akatsak badakigu direla naturalen parte, ez, bai, makinak ez gara, eta baita rebeindikatzen dugu askotan mediokritate hori, ez. Bai, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pixkat ze musika estiloa egin nahi dugun, ez? Gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun. Ba ez da erreza. Osea, nabaritzen da, ez? Lekua, bueno, lekutxo bat badugu, baina hori lekutxo bat. Zaila da, osea, eskertuak, oso eskertuak gaude deitzen gaituzten guztietan jotzeko, noski baiet, baina ikusten dugu ez daukazula, ez dakit, apoio guztiei berdina, ez? Osea, gauza da nik uste, nik gutxienez zaunka sortu baino lehen teorikoki banekien emakumeen egoera holtza gainean eta musikaren ezenan ezela erraza, ez? Azkenean, ezagutzen dituzu musikari pilo, hor daudela, hor daramatela urte pilo borrokan bere haien lekua errebindikatzeko eta teorikoki badakizu, baina orain barruan gaudela, ni bai sumatzen dut hori nola gertatzen den realitatean, ez? Nola zaila da, ez dakit nola azaldu, baina nabaritzen da gure presentzia holtza gainean, jendeari deseroso sentitzea eragiten dio, ez? Nola bait. Eta ez bakarrik sentitzen dugulako, baizik eta noizbait esan digutelako, ba hori, gure, osea, gu badaukagu gure janskera bat, ez zaunka bezala aurkezteko, ez gure pertsonai zaunkalariak presentatzeko, eta esan diguten nolabait, gure irudia batzutan intimidantea dela edo violentoa eta ni, bueno, pues ez dakit zergatik. Osea, estampao animal pindara magula orain dela 50 urte jarri zen modan, Medias de regias ez dakit, zin mas. Eta baita ere gure, osea, diskurtsoaren aldetik, ez? Osea, nik entzun ditut komentarioak rollo, eske zuen diskurtsoa oso feminista da, bakarrik eremu feministetan jo dezakezuela nolabait. Y es como, a ver, que estoy cantando Bésame mucho, abrázame, Doctor Deseo, ze diskurso feminista daukazu hor, hainbeste molestatzen zaizuna. Ja, horren deseroso egoteko, ez, zergatik. Igual da gehiago gure presentzia ensi, ez, hiru emakume aldun, gaudela hor estenatoko gainean, eta ez dakit, igual batzuk deseroso edo intimidatua, baina bueno. Ez gaude ohituta, osea, nik uste jendea ez dagoela ohituta. Iriburuen erdi kantako
bentatik nator, bentan da nire goa. Hango arrosak grabelinetan hartu du amodioa. Bentara noa bentatik nator, bentan da nire goa. Hango arrosak grabelinetan hartu du amodioa. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Déjeme bajar al valle tras la oveja que perdí. Déjeme que si la pierdo, ¿qué será después de mí? El guardia civil le dice que la muga está ahí, que las leyes le prohíben pasarse a otro país. Muéstreme su pasaporte, mire, no lo tengo aquí. Muéstreme sus credenciales, sin credenciales nací. Dice la pastora triste, las leyes de Madrid son dictadas y no saben de la oveja que perdí. Calle al pueblo como el mío que está aquí, en el valle hablan la lengua que aprendí cuando nací. Porque vienen de tan lejos, guardados los... Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Estilinarez, eguerdion. Eguerdion. Eta Jon Antza, eguerdion. Lehenik eta behin, estatu batuetara begira jarriko gara, izan ere jakinaren gainean egongo zarete honezkero, baina abortuaren eskubide konstituzionala indargabetu dute epaileek, estatu batuetan, epaile eskuindarrak nagusi diren auzitegi gorenak atzera bota du hain zuzen ere, 50 urteko arau hori eta hemendik aurrera dozenaka milioika emakumek euren gorputzari buruz erabakitzeko eskubidea galdu dute. Eta, esan bezala, duela mende erdirako egoerara itzuli behar izan dira, ikusiko ditugu irudiak.
Da, aurreikuspenak bazeuden, hau gertatu zitekeela, eta azkenean, gertatu eginda, esan dugun bezala epaile eskuindarrak nagusi direlako, auzitegi horretan, eta 50 urte atzeraka da suertatu da, 2022 urtean bertan, esti? Bai, eta, plano globalean eta munduari begira, ezta? Gaude momentu baten oso zaila dela baita ere mugimendu feministarako eta konkretuki emakumeentzako, ez da? Dauzkagu mila erronka hor mai gainen, non baita ere emakume gorputz bezala eta sujetu bezala, ez da? Neko kolokan geratzen ari da baita ere mugimendu feministen, ez? Barne aldarrikipenaren bidez eta gero daukagu beste aldetik, ez da? Ja mundu globalean eta hori mundura begira, ultra eskuindarra hor oso indarra hartu egin duela, eta adibidez hortarako egin behar dugu Estatu Batuetako mugimendu feministak sortu egin dituen aldarrikapen desberdinak historian zehar. Eta bertako eta Estatu Batuetako mugimendu feminista izan da mugimendu oso indartsua, non hasi izan direnak, ez da batez ere erronka asko irabazten eta ikustea, ez da, Estatu Batuetan zenbatatako atzerapena datorren, izpiluak balio zaizkigu, ez da, eta oso garrantzitsua dira izpiluak nola hartzen ditugun eta non begiratzen garen. Eta, klaro, nik hortarako begiratu izan dodanean esan dut, hemen Europa mailan baita ere ultraeskuindarra ikusten ari gara, indar handia hartzen ari dagoela, ez da, eta hortatik claro, horrelako lege bat atzerapen batenkin niretzako da mingarria eta batez ere beldurre ematen didana zen eta izpilu hori segurenik hemen etorriko dela eta horrelako aldarrikapenak sortu egin dira zen eta Estatu Batuak egon dira, ez da, batez ere, eta Estatu Batua oso desberdina da, oso anitza da, ezin dugu adibidez Kalifornia, adibidez konparatu ez dakite, Texasekin zen, eta baitare legalki eta dana da guztiz desberdina, baina horrelako ez da, lege bate atzeratua izatea, bai, da, ostras, zer gertatu, nik hor ipiniko nuke fokua batez ere mugimendu feminista, badakit oso zatituta dagoela eta batez ere Estatu Batuetan. Eta horrezagetik hasi naiz bertatik. Baina izugarrizko ez da funtsezko izango litzateke batzea eta kalera ateratzea. Eta askotan ipini egin dugu ez da fokua Latinoamerikan eta batez ere abortu legearekin Latinoamerikan egon dira erronka oso garrantzitsuak, baina ostras, Estatu Batuak ipintzen dugula, ez da? Mendebaldeko herrialde modun ezinbestekoa izango litzateke kaleak okupatzea. Ikuste dut hori izango beharko litzakela mugimendu feministaren aldarrikapena orain momentu honetan, ez da? Eta batez ere ikustea, ezin dira horrelako atzerapenak egotea, hain funtsezko eta bidezko eskubide baten aurrean. Atzera bueltarik gabeko erabakia dela esango zenuke, Jon, ala ikusten dituzu aukerak atzera egiteko izan ere komentatzen zuen estik, ezta, gurera etorrita, mehatxua uste baino gertuago ere egon daitekeela, asteburuan zehar ikusi ditugu, ez, ultraeskuindarrak Madrilen abortuaren aurka hau batez eginez, beraz, ona ekarrita ere, arriskuak ere badira. Bai, atzera bueltarik, ez dakit, aurrera bueltarik, ez hori seguro. Eta, bai, Estatu Batuetan hori gertatu da, eta ikusi baran botereak nola dauden antolatuta, eta zergatik gorenean ematen den indar harreman hori, horren atzean urteetako estrategia politikoa dagoelako, eta hori ez da egun batetik bestera gertatu, atzerapena ez da orain hasi, eta atzerapen horren mehatxuak Europan asko bizi izan ditugu, ezta? Poloniako kasua duela oso gutxikoa da, baina Espainian bertan, eduki genuen ministro famatu bat, ezta? Hasiera batean zentro liberalekoa zan Gallardon jauna, eta saiatu zana hor beste atzera bat ematen, ezta? Orduan, kasu honetan, Estatu Batuetan bai lortu dutela babes konstituzionali, gero ikusi gara horren ondorio materialak zein diran, ezta? Baina erabaki bezala horrek eduki dezaken eragina mundu mailaz, Estatu Batuetaz hitz egiten ari gera. Orduan, Espainian konkretuki, noski, batzuk aukera ikusiko dute hor berriro ere lehenik eta debateo maigainean jartzeko. Zeren da, debatea bera, kakotxartean gainditutzat eman beharren, esateko, hau ez da bukatu. Eta guri ikaragarri anakronikoa egiten zegoen gauza bat, ematen du hori,
ez dakit, beste garai bateko debate bat izan daitekena, batzuk ekarri nahi dute berriro ere orain aldira, eta segurazki estik aipatu duen bide hori, alegia kaleak hartzearena, eta nola debate horri biderik ez ematearena, eta horri barrera bat jartzearena, bagian hori izango da oraingo edo hurrengo erronka, ez? Eta debekuak ekartzen duen guztia, ez da, lehenik eta behin emakumeen osasunaren eta eskubideen aurkako erabakia, ez, kolokan jarriko delako osasuna, izan ere abortua debekatzea ez duelako ekartzen aborturik ez egoteak, era ez seguruan egitea baino, eta era berean alarma eta ziurgabetasuna ere nabaria da, ez bakarrik emakume haurdunen aldetik baizik eta klinikentzat, baita ere abortatzeko laguntza eskaintzen duten entzat. Azkenengo legea hartuta ez da, eta hemen pentsatu behar dugu nola dagoen baita ere sistematiko, sistema irekituta abortuarekin, eta abortua da tabu garrantzitsu bat, bai sozialki, eta baita ere sistema modun nola, eta bertatik ez da, eta igarro izan dugunok, esken finan izan da, ostras, edo azkenean dana maitzen da klinika pribatu batean, eta guztiz eskutuan dagoen zerbait. Eta tabu sozial horretan, oso representatiboa da eta signifikatiboa da nola goen gure sistema eraikituta, eta hortatik azkenengo legeak egiten zuena da guztiz hori birmoldatzea eta bestelako egitura sozialak eraikitza. Eta nik uste dut gure bideak, badirudi abortua zen eztabaidat, ez da guztiz, ez da berenganatu izan duguna, baina gero eredu sozialean oraindik ere honi buruz hitz egitea, eta ez da emakumeok honi buruz hitz egitea, eta modu irekian hitz egitea, asko kostatzen zaigun gauza bata. Eta daukagu hor gainen, ez da, horrelako fantasma bat, eta egitura sozial, eta estima bat, bertatik, igaro izan duguna, eta bertatik pasa izan dituzten emakume askok. Orduan, gauza asko hitz egin behar dugu ni buruz, eta baita ere hor planoa izango beharko litzateke, ez da, batez ere mugimendu feministaren aldetik, sentsibilizazio gehiago hitz egitea ni buruz, eta horrelakoak gertatzen direnean, ez dakago ez da informazioarik zer gertatzen den gure gorputzarekin, eta nondik pasatu egin behar dan, eta ze motatako gauzak gertatzen diren edo jaso edo egin behar dugun, orduan. Oraindik ere, dago gauza asko, honi buruz hitz egiteko eta sentsibilizazio handia behar duguna. Orduan, hor dago gure horronka, ez da orain baldintza hauetan, baina beti ere, klaro, ez da eskubide, eskin da oinarrizko eskubidea, ez da gauza bat osasunari begira baita ere, da, gure erabakia eta gure gorputzarekin erabakitzeko oinarrizko eskubidea, eta, klaro, logiko denez, klaro, praktikatu egin, eta historiak markatu egin diguna da, praktikatu egingo dala, eta azken finean ematen dira, ez da, eta gora, eta hor, baita ere, dago, hor, ikusten zarenean, zer gertatzen dan zure gorputzarekin, ez nola balditzatzen dizu zure gorputzak, eta hor daude, erabaki garrantzitsuak, eta ez digutena prestau, ez emozionalki eta ez sozialki hortarako. Orduan, erronka handia dekogu, oraindik ere gizarte mailan, baina, klaro, horrelako, ezken ikuste dut hori, oinarrizko eskubidea izan, dala, ez da gure gorputzarekin dagoen oinarrizko eskubide bat, orduan, ez da paso bat, ez dago beste debaterik eta beste eztabaidarik. Orduan, horrez egitik esaten, eta Jonek aipatzen zuena, ez dugu eman behar erabakirik ez da baldintzarik hau gertatzeko. Eta hor, bai nik ikusten dudan erabaki bakarra honen, ez da, debeku eta ipiniko dugu indarkeri matxista honen gainean, da, kaleak hartzea eta kaleetara ateratzea. Da, modu bakarra. Ikusten da, adibidez Gallardón egin zuenean aldaketa hori, mugimendu feminista hemen Espainian, eta konkretuki Euskal Herrian, guztiz atera egin zen, eta hortatik gelditu egin zen zerbait, egia da aldaketa batzuk egon zirela legean, baina, ez zen, berak egin zuen beste aldaketa. Orduan horrezegetik uste dut dela erabakia, eta azkena da, orain guztiz elkarlotuta gaude, herritar guztiak ez da, eta adibidez ikusi egin genuenean, ez da, Txilenak egin zuten bideo hori, ez da, bideo famatu hori, uste dut hemen baita ere estatu batua hain elkarlotuta gaudela, uste dut dela erronka
guztion erronka bat, orduan, estatu batuetan gertatzen dena baitari guri gertatzen zaigula. Hori garrantzitsua da baitari ikusteraztea. Eta atzerakada honen ondoriozko beste puntu bat, edo harimutur bat izango litzateke ez, zenolako ondorio legalak ekarriko dituen, zenolako alarma piztu duen, beldurra ere berriro ere bueltatu dela emakumeen artean, ere irakurri izan dugu ez, hilekoaren jarraipena egiteko aplikazioak erabiltzen dituzten emakumeei deiak aplikazio horiek desinstalatzeko, izan ere horien bitartez nolabait iragarri daiteke ea nolabaiteko abortuak egin diren, beraz, hemen ere suertatzen ari da nolabaiteko alarma, nolabaiteko kezka oso handi bat. Bueno, horrelakoa gertatzen baldin badira, egia da guztiz kontrolauta gaudela, orain ez da, eta, bueno, aplikazioak tegunak eta hortatik, baina hori da indarkeri zuzen eta konkretua guretzako, orduan, ezinezkoa izango litzateke horrelakoak gertatzea. Osea, bueno, nik horrelakoak gertatzen baldin badira, uste dut, presioa izango barko litzateke bai estatu batuetan mailan, baina bai mundu mailan zen, eta hori, izpilu hori segurenik etorri aldaela, eta jonek aipatzen zuena, ez da? Jadanik estatu batuetan gertatzen baldin bada, zerbaitik hemen ez. Claro, batzuetan ipintzen dugu Latinoamerika daukaten erronka hau, erronka izan da historikoki, eta adibidez Latinoamerikako mugimendu feminista, guztiz, indar guztiak ipini egin dituzte erronka honetan, oraindik ere leku askotan ez dute irabezi, edo adibidez, ipini alditzakegu herrialde askotan, ez da? Ni berezik ezagutzen dute Latinoamerikako mugimendu feminista. Eta hortatik baita ere askotan esan dugu bertan gertatzen dena guri gertatzen zaigu, baina egia da, gure mendebaldeko ikuspegitik hartuta, nidurik Latinoamerika gertatzen dena guri berdin zaigu, baina, estatu batuetan mendebaldeko herrialde bat izana, eta hori normaltasuna sartzea eta bestelako aldarrikapenik ez egitea, uste dut garrantzitsua denez, eta olatu hori etorriko dalako bai Europara, seguro. Jarraipena izango du gaiak ziur asko, baina gaiz aldatu behar dugu izan ere fokoa bestalde batera ere begira jarri behar garelako, Melillako esi horretara zuzen ere 37 migratzaile gutxien ezil direlako, 80tik gora ere zauritu direlako Marokon, Melillako esia gainditzeko ahalegin horretan, irudiak oso esanguratsuak dira, kezkagarriak, benetan, eta era berean Pedro Sánchez Espainiako presidentearen hitzek ere arrabotsa sortu dute, soka luzea ekarri dute izan ere Marokoko jendarmeriak egindako lana goraipatuta, ondo konpondu zutela egoera adierazita, ikusituko ditugu irudiak lehenik eta behin. Hortxe irudietan ere ikusi ditugu herritarrak kalera atera direla egoera salatzeko. Titular bat eskatuko dizu Eldenik eta behin. Titularra, ez dakit. Gota, titularra. Nik pentsatu egin dana ez da nire titularra, baizik eta justo goiz-goizean ikusi egin dudan Instagramean, da Frontex hil egiten dauela. Eta horrelako enpresak eta betako daude zen mugak hil egiten dituztela, eta nik horri izango litzateke titularra. Ez da nirea, da razismoari ikusi egin diodan titular hori, eta nik hori hartuko nuke. Eta azken finean, jakin behar dugu nola, ezke oso gutxi jakiten dugu nola funtzionatzen diren mugak, zer mototako enpresak dauden atzean, zergatik ematen diren erabaki horiek, zergatik ipintzen ditugun horrelako, konkretuki eta zuzenki irudi batzuk, non beti ere dira gizon gazteak, saltatzen dutenak, bidea, eta hortatik beti ere gaude oso bideratuta bertaratzeko eta ez prestatzeko atentzioa, eta hilketa masibo eta konkretuk eta
ia, ez da, astero jasotzen ditugun horrelako albisteak, baina beti ere gutzuri modun egiten duguna da, ia pasatzea, ez da, herrialdea igual ikusten baldin badugu egunkari baten, edo telebistan, pues ez dugu atentzioa prestatzen, eta bai uste dut hor egongo barko litzatekela bestelako ekintzak asko hitz egitea honi buruz, eta ipintzea izenak, eta konkretuki zeri buruz hitz egiten ari garen, arrazismoari buruz, arrazismo instituzionala, eta oinarrizko eskubideak ez da zapusten eta zapaltzen dituen enpresa batzuk ditugunak eta ez ditugunak atentzioa prestatzen. Bai, ez oso ona titularrak ematen, ikusi duzuen, ez? Bai, nik uste, arrazismotik haratago, ez? Iruditzen zait, hor Afrikarekin daukagun harremana, ez? Europatik eta Europar potentziek Afrikarekin ireki dugun harremana izan da harreman bat oso dominazio harreman bat, ezta? Eta persona hauek iesean datoz gerretatik, baita ere aldaketa klimatikoaren kontuetatik eta bar, baina arazo politikoetatik, horrelako kontuetatik eta horrek zerikusia dauka nolabait kontinente hori ulertu dugulako beti bere ondasunak geure ganatzeko eremu bat bezala, eta ez hainbeste bazkide edo berdintasuneko harremanak irakitzeari begira, ezta? Orduan, inmigrazioa aztertzen dugunean, agendan daukagun gaia da inmigrazioa arazo bada, ez dugu inoiz ulertzen edo ikusten hor gauzak beste modu batera egin genitzakeela, eta orduan, agendan daukagun arazo bakarra da, no jartzen dugun barrera. Barrera no jartzen dugu gure etxean, edo ematen diogu hirugarren bati esateko Marokori edo Turkiari edo Libiari ematen diogu barrera jartzeko ardura. Eta bereek nola jokatzen duten eta ze metodo erabiltzen dituzten etorkineak sartu ez daitezen, sartu behar ez duten tokira, hori jatzegu inporta, hori ez da gure arazoa eta hori da, orduan guk egin beharrean egin dezala Marokok, zeren guk gure irudiak eta barre zeratzen dira. Orduan, sakonean dagoen arazoa, benetan, alegia, zergatik hainbeste jendek bere bizitza arriskuan jartzen duen Europara etortzeko, hori ez daukagu agenda politikoan ere. Migrazioaren errora joatearekin lotuta, ez da? Zergatik jendeak iez egiten duen beraien herrialdetatik eta atzean dauden interes politiko eta ekonomiko guzti horiek noski bat irudienak inamobileak direnak. Lenguaiari buruz ere hitz egin dezakegu, ez da? Izan ere, aipatu dugu Pedro Sánchezek hori aipatu duela Marokoko poliziak egindako lana, arraboza sortu dutela hitz horiek, azalpenak ere eskatu dituztela, baina berak ere ez, agerraldi horretan esaten zuen bortizki saiatu zirela esia pasatzen, ez? Lenguaiak ere asko esaten du eta berak ere esandakoarekin lotuta ez, ondorioak atera daitezke argi. Gustatuko litzaidak berak ikustea horrelako ez da egoera baten bortizki zer egingo lukeen orduan. Beste buruz hitz egiterakoan lehenengoz ikusi behar dugu gure buruak eta bertatik, ez da. Ia da oso zaila dela, eta nik adibidez nik gizarte langile modun askotan lantzen dute nire ikaskidekin, ez da, eta oso representatiboa da, nire destoko irakasleana ez, eta bertan txuriak dira danak, eta guk lan egingo dugu, ia gehienok migrantekin, eta bueno, eta beti izaten dugu empatia zein garrantzitsua den, ez da, gizarte langile, eta beti esaten diete guk empatikoak ezin gara izan aiegaz. Ez dugu bertatik pasau, ez dugu bertatik igaro, eta ez dakigu zer den, ez da, orain dela gutxi pasadan azten, nengoen, ez da, etxe bizitza tutelatuetan, eta bertan zeude migrante desberdinak eta kontatzen zizkidaten, bertatik pasatu igaro egin dituzten ibilbideak, ez da, kamioi baten azpian, edo, ez da, Melillako ezia saltatzen edo, klaro, eta hortatik esaten zupur zure buruari pentsaten diozu, ez da, guk ez dugu inoiz horrelakorik jasan, ezin dugu orduan niri, daiadane pertsonalki asko kostatzen zait gai honi buruz hitz egitea, zen eta azken finean, egiten dugu da modu bat ez da, uste dut ikustaraztu egin behar dugu, honi buruz hitz egin behar dela, baina beti ere ez da, apropiazio horregaz kontuz egon behar gara ni pertsonalki, ez da, zen eta azkenean oso errealitate zaila da, non ez dakigu zen motatako, bai igual, nola eragiten duen, eta sistemak zer eragiten duen, eta ez dala bakarrika rasismoa da, klasismoa da, dira gauza asko, baina beti ere hor
pertsona hauei buruz hitz egiteko, ostras, batez ere nik ikusten dena da adore handiarekin hitz egin behar dugula eta ikusteraztea zer gertatzen den, baina claro, egoera zaila da zen, eta ez dakigu nondik pasatu egin duten, eta ze gauzak pasatu egin dituzten. Eta bakarrik eta Jonekin lehen aipatzen zuen, nik agoratu egin dut, ni normalean gobidatzen dut beti marra berak, baita ere ez da, Melillako salta hau egin zuen, eta orain dago Medicos del Mundo lan egiten, eta berak aipatzen dago, gure herrialdetan ondo egongo badira gauzak, guk ez dugu, nuk ezi hori saltatuko. Nork pentsatuko luke edo nork ipiniko du bere bizitza ez da jokuan, gauzak nire herrialdean eta nire familian eta nik dauzkadan ez da, zeraretan gauzak ondo egongo barde, inork ez luke hori egingo. Ordan, igual, sartu egin behar da eta pentsatu egin behar dugu gure herrialdeak nola daudezen eraikituta eta nola guk, ez da, azken finean parte gara sistema eta sare dependente horretan eraikitzen ditugun, sareak eta eraikuntzetan. Bai, argi dago gu ezin garela jarri ez, beraien azalean, baina behintzat gure ordezkari politikoek egiten dituzten erabakiei buruz hitz egiteko aukera badugu. Eta horrekin lotuta, aste honetan NATOko goi bilera izango dute Madrilen, besteak beste lerroburu nagusinetakoa edo lan hildo nagusinetakoa izango da horixe bera, migrazioari aurre egiteko politikak berraztertuko dituztela eta horrek ikuspenen arabera badirudi mugak berriro ere segurtasunari buruzko indarguneak berriro ere defentsa, hobeto esan da defentsa, indartuko dutela, gastu militarraren handitzea etorriko dela eta mugak berriro ere indartuko dituztela hildo horretatik. Jon, zer deritzozu, zer nolako estrategia da honakoa izan ere, ikusi dugu ez, gertatu dena Melillan ez da berria, behin eta berriro gertatuko da horrelakoa, oinarrian dagoen edo dauden aipatutako erroan dauden horiek kentzen ez baldin badira, orduan zer nolako estrategia da honakoa, noiz arte ikusiko ditugu horrelako irudiak? Bai, hor kontua da munduan gauza asko ari direla aldatzen, ez da, momentu honetan, eta hor berkonfigurazio orokor bat ikusten ari garela, ez da. Nolabait, pasagara, imperio bakarra eduki nahi zuen mundu batetik, lehiakide edo konkurrente izango da bloke multzo bat edukitzera, ez da. Hora, momentu honetan, NATOk maigainean daukan arazoa, eta NATO esaten dugunean, bat ez estatu batu ezari gara, baina bere influentzia erregio edo esfera osoak, daukana nola egiten dion aurre, momentu honetan lehiakide izango zaion bloke bati, ez da? Zeren, asko hitz egiten da orain NATO berpizten ari dela, baina ikusten gara aldi berean BRICSak ere berpizten ari direla. Eta orduan, hor, benetan NATOk izango duen arazoa da, parean badokala bloke bat, ekonomikoki, teknologikoki, militarki, digitalki, kulturalki, errekursoi dagokionez eta bar, aurre egingo diona eta berari aurre egiteko prest dagoena. Orduan, NATOk pentsatu behar duena da, bai, seguritatean, noski, baina aldi berean pentsatu behar du bere proiektua edo estatu batuen proiektu hori nola egin bideragarri eta irabazle urrengo garaietarako. Eta horre arrisku eta gabezia handiak aurkituko dituzte parean, besteak beste, esaten genuenean Afrika bezalako kontinente bati begiratzen diogula ondasunak geure egiteko mentalitatearekin, baina gian hori ez da aukerarik egokiena. Momentu honetan, Afrikan bertan ere, Txinak batez ere, beste plan batzuk dituelako, Afrikarako, Rusiak ere beste plan batzuk dituelako, eta plan horiek agian eraginkorragoak izan daitezke guk daukagun harreman sistema hori baino. Beraz, iruditzen zait aurrean mehatxu eta arazo handiak dituela NATOk, naiz eta saiatzen ari diren indar irudi bat transmititzen, ikuste dut hori zalantzan jarraiteken zerbait dela.
aste honetan zehar ikusiko dugu zer ematen duen goi bilera horrek ere. Hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik Esti Linares eta Jon Antza. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.